Bazkaltzea jun, da, o eozein taberna jun, do launa egin, da, haiket mobila egin igual. Bai, ez, terrazan eserita ena mahaian, hor Ez dago tabernan. konbertsazio eta ezerra. Eta zuek egiten duzue hori, heldu bezala edo zuek ez? Ni, Zuek ni mintzat ez. Bale, zuk ez. Beste batzuk egiten du, baina nik esaten dut. Mobila geoko da hor egongo ez. Bai, hori da. Ba, igual bakarrik dagoeneko Claro. momentu horretarako edo Kuadrilla juntatuz gero, geun artean hitz egin, ez? Hori da. Ez mobilak zez jartzen ez, letzen jarri eta. Bai, hori da, ez taldean zaudenean, taldean, Claro. taldean egon. Nerabeen garrasia. Osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Hormazabal eta Telmo Lazkano. Bakardadeak hil egiten gaitu. Gaurkoan, puzlearen beste piezatako bat ikutuko dugu, Telmo, eta gaur hitz egingo dugu bakardadearen sentimendua. Ze bada, sentimendu bat geroz eta nerabe gehiagok eta gazte gehiago sentitzen dutena. Eta heldu gehiagok. Bai, baita hori ere. da, hori da. Nolabait, gizarte dinamika batetaz hitz egingo dugu, ze esan dezakegu, nik uste dut, kohesio, tribu, izaera hori galtzen joan dela, eta nartzisismoak, individualizazioko joera horiek, areagotu direla, ez? Bai, eta horrekin bai. batera noski, albo ondorio horiek, eta horietako bat da bakardade sentimendu hori. Bai, lehen esaten genuen, ez? Zuk, igual seme-alaba baldin bazituzun, zure bizilagunari seme-alabak uztea oso erresa zan. Gaur galdetuko nuke nik ea nork utzi dezaken bere, ez, bizilagunari bere seme-alaba bat, zerbait pasatzen da momentuan. Ez daukagu saretze hori hain erresa, ez? Bai. Eta orduan, egia da horrek baditula ondorio batzuk, eta zergatik gertatzen da hau, Telmo? Pixkat kokatuko dugu jendea ze gizarte dinamikak, ez, asko hitz egiten ari gea teknologia, sare soziala, mugikorrak zer eragin dun, baina badaude gizarte dinamika batzuk ere, hau, eragiten ari dienak ez dela ez txarra ez ona, baizik eta gizarte aldaketa bat ematen ari dana. Bai, bai, pixka bat albo batera utziko ditugu, bai teknologia Bai. berrien, presentzia eta eragina, eta baita jolas librearen gainbehera, ez? Biak, faktore oso garrantzitsuak, orain azalduko duguna, ulertzeko, ez? Baina badaude beste dinamika batzuk adibidez, seme alaba gutxiago ditugu. Seme alaba gutxiago izateak ekartzen du anai arreba gutxiago izatea, eta horrekin heztea, ez? Pertsona. Eta uste baino garrantzi handiagoa dute, bai limiteak jartzerakoan, eta bizitzako ikasketa hainbat, Erabat. barneratzerakoan, baino baita ere ulertzeko, ez? Elkar ulertzeko. Zenbat eta belaunaldi gertuagokoak izan, aukera gehiago ditugu, elkar ulertzeko. Beraz, gizarte dinamika bat hori izango litzateke, eta elkar ulertze horretan baita ere ikusi behar dugu zergatik, ematen den hau, ez? Seme alaba gutxiago izatea, eta faktore asko daude atzean, baino baita ere da geroz eta, beranduago izaten ditugula, ez? Bai. Eta geroz eta beranduago izateak, umeak izateak, ekartzen du, agian kopuruan eragina izatea, baina baita ere elkar ulertze horretan, ez? Belaunaldien arteko arrakala hori handiagoa den neurrian, zailagoa bihurtzen da elkar ulertzea. Bai, hor talka handiagoa ematen da, ze azkenean geroz eta urte gehiago utzi batetik bestera, beitu ez, lehen 10 urte pasatu behar ziren zerbait pasatzeko. Gaur egun nik uste dut urtean pasatzen dizkigun gauza guztiak oso gizarte azkar batean bizi gara. Orduan, imaginatu ja, beranduago izaten baldin baditugu, ja arrakala da berez handiagoa baldin bada, gehitzen baldin badigu gizarte dinamika azkar batean bizi geana, oso bi mundu ezberdinetan, ez? Aurkitzen gea. Orduan, oso zaila da bi mundu ezberdin horiek elkar ulertzea. Bai, zubiak ere egitea zentzu horretan. Eta horrekin batera, ikusi behar dugu, ez? Lehen, nola aiton amonen presentzia askoz ere handiagoa zen, eta baita gurasoena, ez? Ohikoa zen, ama edo aita, etxean egotea, txikiak hezten, ez? Eta, hori nolabait, gaur egun, beste faktore hainbat direla bide, izan, lan presioak, pantailen aurrean ematen dugun denbora, baina nolabait esan dezakegu, benetako denbora hori gure txikiekin ematen duguna murriztu egin dela, ez? Eta beraz, lokarri horiek pixka bat zauritu direla. Bai, gelditu dira pixka bat, ez daukate hainbesteko indarra edo sendotasuna. Beitu ez, askotan ikastetxe askorekin hitz egiten asko esaten dute ordutegia aldatu beharra izan dutela, goizez hasten ziela, eta aldatu beharra izan dute, ze badago dinamika bat gaur egun goizez jutearena, eta ez, atxaldeak libre, jo, askok eskatu dietela gurasoak mesedez berriro bueltatzeko goiz eta atxalde izatea, ze bestela ez dauzkate atxaldeko tarte hortan inor, eta umeak ordu asko pasatzen dituztela bakarrik, ez? Eta egia da, gaur egungo lan ordu horiek ez dago norbait, ez dago figura bat presente, etxean. Orduan, horrek ere egiten du beraiek bakarrik egotea momentu askoetan. Halaxe da, eta familia nuklearretik haratago joan da, gure. Aisialdian baita ere, ez, nola diharduten dugun hausnartu beharko genuke, eta, bueno, nik uste dut aski ezaguna dela, ez? Geroz eta gehiagok hautatzen dutela, ba, pantaila baten aurren igarotzea beraien aisialdia, ba, benetako harremanak sustatu beharrean, ez? Hau da, entzun, ikusi, sentitu, egiten ditugun jarduera guzti horietan murgildu beharrean, bueno, gure burbuila horretan sartzen gara, pantaila baten aurren, eta horrela ere, ba, ez dugu inondik inora, ba, laguntzen, ez? Harreman horiek sustatzen. Bai, ze azkenen, pantaila batek, zu pantaila ikutzen duzunean, bueno, asko erabili dugunean ez, berotzen dalako, baino ez dela hotza dago, esango genduken orduan, hoztu egiten gea, eta indibidualtasuna bada pertsona hoztea, ez, eta barrutikan hoztea, eta justo saretzeak, kolektibizatzeak, tribuaren zerbaiten parte sentitzea, justo berotasuna, ez? Babesa bezala ematen digu. eta gaur egun, ba, horregatik badago, ez? Pantaila baten atzean, heldu bat ez balin badago, gizartean, anai arreba gutxiago, ez? Ba, guzti horrek azkenean uzten gaituena da, ba, bakarrik momentu gehiago, ez? Eta momentu horietan bakarrik ikasi beharrean egoten, ba, beste agente, ez? Teknologiko hau tartean sartuta. Erabat, erabat. Eta, bueno, hemen nerabean jartzen dugu askotan ardatza, baino gure helduak ere bakardade sentimendu oso latz baten bizi dira, eta guri oso interesgarria iruditu zaigu alde batetik ikustea, ez? Ba, bueno, bakardade sentimendu hori horren zabaldua ez zegoen gizarte baten ahotsa entzutea, eta baita ere, ba, gaur egun, ba, heldua dena, ez? Eta bakardade sentimendu hori nolabait agian pairatzen ari dena. Alegia, pertsona bakar batetaz hitz egiten ari gara, eta horixe da Juan Cruz Arzalluz, eta berarekin mintzoko gara oraintxe bertan. Elkarrizketa. Gaurkoan, bakardadearen sentimenduari buruz hitz egiten ari gara, eta hortarako guk hitz egin beharrean, Juan Cruz Arzallus daukagu gurekin. Kaixo, Juan Cruz. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gaur pixka bat esperientziaren ahotsa ekarri nahi izan dugu, eta pixka bat, zure bizipenak, gaur egungo bizitza, ez? Eta zuek bizitako bizitzan artean, ba, ze aldarte, ze aldaketak eman dian. eta lehenengo galdera, Juan Cruz hor pixka bat, gu zugandik ikasteko, ze bizipen izan zituzun zuk zure haurtzaroan? Ba, haurtzaroan, ba, gutxi. Ba, eskolatik atera eta basarri bizi ginen da, basarria joten ginen, lanea, beti lanea, zerbait izaten zenan, iteko da. Bale, osea, eskolatikan ja etxera zan, ez? Bai. Etxera. Hor ez zan orduan gaur egun egoten dian extraeskolar, ez? Mila ekintza horiek. Ez, orduan ez zien holako gauzei. Eta etxean etxekoak zeuden, Juan Cruz? Bai, etxekoak. Zeintzuk zinaten? Han? Zenbat ginen? Bai. Ba, zortzi anai arreba eta Jo. gurasoak. Gaur egun etxe guztietan bezala, ez? Bai. Ia, ia. Aitona amonak baita? Ez, aitona bat ezautu nun, baino gutxi. Eta, esango genduken haurtzaro hortatikan nerabezarora, ja gaztetxo izaten zinenea, ze aldaketa eman zan zure bizitzan hor? 12, 14 urtekin. Bai, hor. Bueno, orduan ja 14 urtekin eskola utzi nun da lanean hasi nintzen, da gero ja jai atxaldetan da jute ginen, nola, dantza o intentatzea behintzat dantza egitea. Bale, osea, esatezu hor, ja, ez, 10 bat urterekin ikasketak utzi eta ja lan munduan sartzen, ez? Gaur egun begiratu zenbat luzatzen ari gean lan mundu hortara jutea, ez? Eta zu ja 10 urterekin ja esperientzia laboralean erabat Bai, ni sartua. 12 urtekin, atxaldeko bostetan ateratzen nintzen, da gero joten nintzen ahoz tailer batea. Eta 14 urte baino nuen, ja fijo jarri nintzen han lanien. Eta denbora libre horretan, lanez kanpo, lagunekin eta ze jardun zan nagusi? Gutxi, gero Zubila jute ginen, askotan, osea, mendia eta eskursio eta oinez jute ginen hemendik haraino. Goizeko bostetan atera eta. Oh. Mendira. Eta gero bueltan, berriz oinez, mendiz mendi. Mendiz mendi, orduan da, jolasen bat edo Jolasa gutxi, jainiketan da, udara baldin bazan globu emate bat seika, Montigelotik ataz, botatzen zituen da haidi seitzka. A ber, bate bat harrapatu genuen. Ondo, ondo. Eta hor, nerabezaroan, ez, gu asko enfokatzen gara edo gure liburua ere baita Horta doa ze, bueno, garai zail bat izaten da, ez? Barrukaldean aldatzen hasten gara, haur izatetik pasatzen gara pixkat heldu izatera. Hor zuk nola bizi izan zenun zu pixkat nerabezaro prozesu hori eta zure inguruko gazteak nola ikusten zituzun? Neska eta mutilak, eh? Bueno, ordune kuadrillan izaten ginen batzuk zaharragoak, beste gazteagoak, eta haien anparoan joten ginen, horren heidi ikasten, no, erakusten zigun pixka eta heidi. Bale, osea, hor nahasketa egoten zan adin artean ere, Ba, ez? neska eta orduan gutxi izaten ziren. Bale, Dena mutilak mutilak. bakarrik. Bale, orduan kuadrillak bananduak izaten zen, Bai. ez? Mutil taldea eta neska taldea eta mutilen eta nesken artean bazeuden heldu batzuk eta horiei jarraitzen zenien esperientziaren ahotsa pixka batetikan. Bai. Bale, bale, ze interesgarria hau, ze gaur egun adinka juten gea, ez? Edo generazioka asko, eta hemen ikusten da ez generazio nahasketa bat zegoela, eta hori ere aldaketa bat da gaur egun eta ordungoa. Anaiak ni baino zaharragoa bat zien da, ekin da, haren kuadrillakoek eta dena bat egiten genuen hor, Bai, nahastuta, nahastuta. Eta zu gogoratzen zea nola eraman zenuen zuk zure nerabezaroa? Nola bizi izan zendun heldu izateko prozesu hori? Zuretzako zaila izan zan? Bueno, zaila ez, bueno, oso zaila ez zan izan. Izan zan, ba, lotsati samarra ginen, eta pasu ematea gode pixka kostatzen zigun, eta, bueno, gero denborakin, ba, konfiantza hartzen genuen da, neskakin da hola, eta, bueno. Bale, eta hor hasten zan pixka bat zuen arteko hartu eman hori, ez? Bai. Hor lehen aipatu duzu dantza giro horretan, ez? Ezagutzen zinetela. Bai, dantza joten ginen, da lotsatuta egite ginen, eskatzea lehena helduta egiten genuen da, favor ez da eskatzea, eta Etxean praktikatuta, o? Bai, ez, etxean igual eskoba egin holako. <laughs> Bai, ze, etxean, hitz egiten zan zuen garaian emozioez, gaur egun ari hitz egiten, ez, Telmotan ia denbora guztien emozioetaz hitz egin behar dugula, gure bizipenetaz zuen garaian hitz egiten zan horrelako gauzetaz? Ez, ez. Zero. Han gurasoek ez zuen ezer esaten, eh. Eta beraiei ikusten zenien beraien artean hitz egiten, beraien gauzetaz, edo Ez, ez, ez. Ez zegoen harremana ondo ematen ziren, baino ez zuen hola asko hitz egiten Bai, baina sakontasuna ez zan ikusten, ez? Ez, Esango genuken, ez zan ikusten. Esango zuen, ez. Bai. Baina ez gure aurre behintzat ez zuen. Oan bezala hitz egiten dan bezala, eh? Gurasoak semiekin da oso diferentia zen. Bai, eta gero hor, esan dugu orain ez, nerabezaro hortan janzten zenitela, dantzalditara juten, zuen artean erlazionatzen, eta helduaroa nola izan zan? Nola izan zan, bueno, ba, etxetikan atera, zure bizitza egin, nola izan zan zure kasuan adibidez? Bueno, atea, gero soldauzka tokatu zan, Claro. Kanpoa joan ginen, eman zeuen, Kadiz aldean, pasa genduen 18 hilabete, eta bueno. Eta hori nola izaten zan zuentzako adin hortan? Etxetikan urrun jun. Oso zaila zan. Claro, ze hor da. Eta hurrengo aldiz etxetik atatzen ginela eta soldauzkan zorte guen da, osea, Kadiz tokatu, 18 hilabete. Oso gogorra izan zen, eh? Claro, zuen kultura oso desberdina, ba. Pertsona oso desberdina, gaina militarizatua da zerbait oso, ez? Estriktoa dana. Diktadura eta orduan eta de tartien zan da, gu fama oso txarra gendun, han euskaldunak. Eta zu nola bizi izan zendun momentu hori? Bueno, nola hala ematen genuen da, altzan bezala eta isildu, isili pasa eta Eta hor izaten zan, ez, pixkat, soldauzkara jun, eta buelta? Nola izaten zan buelta zuentzat? Ze hor aldaketa bat egongo zan zuengan? Hombre, oso buelta oso diferente izan zen, ja. Baina gu atea ginen, nua, soldauzkatik etorri eta ja baserritik atea ginen. Ah, bale. Osea, orduan handik aldaketa. hilabetea atea etorri eta alde egin genuen. Bale, baserritik jun zineten. Bai, maizterra ginen ja, da, Bale. etxea erotzen ari zan, hain ez zuen arreglatu nahi, eta Bale. Eta orduan baserria hor gelditu zan. Bai. Juan Cruz hor gelditu zan ja. Hor zan. Bi bizitzakoa zan, bestaldekoa jun zan aspaldi. Da, are, gu ez zuen inor kontu egiten, da azkenien ero egiten zan, eroitza zegoen. Claro. Da, teilatua dago ero izan da, gero gu ata eta bela ero izan dena. Eta noiz jun zinen zu etxetikan? Noiz atera zinen zure gurasoen etxetikan? Ni negu Bai. Ba, <clears throat> ezkondu nintzen ni. Bale. Ze adin zendun orduan, gutxi gora bera? Ze? Ze adin zendun orduan, gutxi gora bera? 26 urte. Bale, bale, bale. Da hor, lehen aipatu duzu, ba, emozio Emozioak argitara ez zela gehiegi ematen, da norberak kudeatzen zitula altzun moduan, ezta? Hor, nik uste dut soldaduzkatik etxera bueltatzerako horretan, ez, emozio bizi batzuk bizi zenituztela, ez? Eta horiek hor momentu horretan ere ez zian plazaratu. Bai, ua bukatu eta de lasaitasun hartu gendun. 18 hilabete pasa eta etxea etortzia hori gauza handia zen. Bai. Kartila esku genduna. Claro. Ze pentsatzen eta hontara nindoan, zuen egunerokotasunean hartu eman asko zenituztela, bai senitarte arteko eta lagunekin, ezta? Nolabait hartu eman horiek egunerokotasunean baitan zeudela. Eta nolabait hortik aldendutakoan, ba horiek pixkat ez, zaurituta bezala geratu ziala eta bueltatzerakoan berriz hantxe plazaratu ziela. Nolabaiteko garai haietan, nolabaiteko bakardade sentimenduik sentitu zenun edo igarri zenun beste, ba, lagunen artean Ez, edo? ez, ja orduko Andre Gaia banokoen da, etorri nintzanean ja ziero dena bulkatu nintzen Andre Gaiakin da Eta lehenago? Lagunak, bueno, batzuk segitzen genuen, baino. Eta lehenago, nerabezaroan eta edo Bakardadea. bakarde sentimendu hori sentitu zenuten? Ez, ez. Bai, hori da, ez, zuen generazioko jende askok esaten duna eta gaur egun askok bai sentitzen dutena, ez? Nik uste dut hor dagoela aldaketa handia, ez? Eta zuk hor, ze uste duzu pasatu dela, Juan Cruz, zuen garaietan bakarrik orokorrean, beti egongo zan bakarrik sentitzen dan pertsona bat, baino orokorrean zer da aldatu dana gizarte hontan? Ze ikusten duzu zuk aldatu dela gaur egungo gazteak hain bakarrik sentitzeko? Ba, ez da ze esan, Ni ez dakit, zer, bueno, eske guan oso diferente bizi da. Jendia, gazte jendia eta gue edadekoak orduan oso diferentia zen. Bai. Zu ze aldaketa ikusten duzu? Adibidez, bueno, zure gurasoak ikusita eta zu orain heldu bezala ikusten zean modura, ja aldaketa bada bago ere baita, ez? Ez Ah, bai, bai. Ikaragarria. Bueno, bai, ni uste bai, ja, ni familia baka, baino seme bat, ez, beste ez daukat, baino ni beste etxeetan asko ikusten dut aldaketa. Osea, Eta orain, gazteak ikusi dituzunean mugikorrari begira denbora guztian, eta bueno, pentsatzen zu kaletikan asko ikusi duzula mugikorra, hor ze pentsatzen duzu ikusten duzunen, edo ikusten gaituzuenen, guri generazio guzti bati. Ba, nik uste, ziro aldatu dagoa ez dakit. Nik mobila dago, baino ez diot hainbeste begiratzen. Bai, zu zertarako erabiltzen duzu, Juan Cruz? Ba, bat emate deitzen bait, hor deitzeko, besterik ez. Tresna bezala, ez? Tresna bezala. Hori da. Izan beharko lukena. Bai, bai. Hor, gazte guzti hauei mezurik edo botako zenieke? Horren beste denbora pasatzen dutenak, ba, mugikorrera itsatsita, edo ez horren beste denbora eskainiz, ba, maite duten guzti horiei, ez? Uste zesan, ba, hoi, egun guztien ez dela ibili beharrik mobilean nik uste dut, bere ordu izan behar dukela, ez? Bai, bere momentuak, Bere ez? momentu, ez? Bere momentuak. Eta ni ez dakit, askotan bazkaltza joan da, han ikuste jat, jozin mobilekin, nera mobilekin behi da. Hoi nik gaizki ikusten dut. Bai. Bai, ze hor ez gaude gure artean disfrutatzen, ba, ez dago hor, ez hitz egiteko eta dena mobilekin behi da, bate beste. Bai. Bai, osea, zuk hori ikusten duzu, konturatzen zea, jatetxe batea Ba. joteakoan, kaletikan pasioan baldin bazaude. Bai, bai, edozein beti, osea, ikusten dut, bazkaltzea joan da, o edozein taberna joan, do launa egin, da haiek mobila egin igual. Bai, ez, terrazan eseritaena mahaian, hor Ez dago tabernan. konbertsazio eta ezerra. Eta zuek egiten duzue hori, heldu bezala edo zuek ez? Ni, Zuek zuen ni behintzat ez. Bale, zuk ez. Beste batzuk egiten du, baina nik esaten dut. Mobila geoko hor egongo ez. Bai, hori da. Ba, igual bakarrik dagoeneko momentu horretarako edo Kuadrilla juntatuz gero, geun artean hitz egin, ez? Hori da. Ez mobila zez jartzen ez letzen jarri eta. Bai, hori da, ez taldean zaudenean, Claro. taldean egon. Eta adibidez, zure semea eta zure arteko desberdintasuna ikusi duzu generazioan? Ni semiekin, ba, ez du asko ibiltzen, mobila, eh? Bale, osea ez da erabiltzen duenetakoa, ez? Ez, ez. Ilobak edo izango ditu gehiago, ez? Iloba bazka, baino haikin, ba, tratu handik ez dauka asko ikusten da, bueno. Bai, ez dituzu ikusten ez da denbora guztia daudenik, Ez, ez. ni, gutxitan juntatzen gea. Claro. Asko esaten dutena da, ba, pantailek bizi dutela gure bizitza, guk bizi beharrean, ez? Bai, hala, nik hala uste dut, ez dakit. Bai, eta orain esan duzu askotan ez dituzula ikusten. Asko aldatu da lehen familian elkartzen zineten edo lagun artean elkartzen zinetena eta orain elkartzen geana? Bai. Hori asko aldatu da, ez? Guk urte egiten dugu San Jose unean bazkaria eta erdi giloak ez dira etortzen. Bale. Bale. Eta lehen hori? Zergatikan? Ez dakit. Ni denakin ondo ibiltzen naiz, Bai. naiz, baino. Bai. Bai, hor bakardade sentimendua guk, ba, ardatza jarri du jarri dugu nerabeengan, ez? Eta jakin badakigu, ba, helduak direnak ere sentitzen dutela bakardade sentimendu hori. Hombre. Ez dakit zuk hori gertutik ezagutzen duzun edo? Hombre, hoxe, hola, hoi gu etxean ikusten da. Osea, nola, ez dakit, heldu gealako, Bai. ja ez dugu kasu egiten, o ja, ba, oi, be bizi modua, o Eta hori lehen ez zan hola, ez? Nik ez dut, ez. Bai, hor edadismoa Lehen deitzen zaio. gaztetan dena hiluak eta etortzen ziren baserria, eta orduan, Bai, eta orain ez, orain bakoitza bere airera doa pixka bere bat, ez? egite du. Bai. Deitu eta, ei, holako egunetan bazkaria eta erantzun eman da, igual ez, eta erantzunik ez du ematen. Ez da erantzun ere ez, ez da erantzun ere ez. Bai, hemen Azken edadismoa. momentu nion mizu, zu gutxi gara zenbat zeaten, oso ziren askotan organizatzen eta ez du, Ez dago erantzunik. azkeneko momentu arte ez du zer esaten. Gizarte bezala agian honei erantzun bat eman beharko genioke, ez da? Hombre, gutxienez, osaba, osea, organizatzeu eta gainetik atzetik parra bat zela, be, honek ez egiteu. Bai, importantziarik emango ez bagenio batzutan, ez? Zuretzako garrantzia eduki Bai. daiken zerbait hemen esaten zaio edadismoa eta da, haur, ez? Haur edo txikiak edo nerabeak eta justo helduak dienen artean dago justo tarte bat, da esango gendukeen 20 pikotikan 40 pikora edo 50 funtzionala geala eta horren ematen du gizarte guztia hor mugitzen dela, mundua hor mugitzen dela, eta ez, mundu hontan denetik dago, daude haurrak, daude helduagoak, eta horiek beti jokatzen dugu baztertzera, bi aldeak, eh? Bai, txikiraka eta helduaroraka, ez? Eta hemen pixkat bai ematen dela puntu hau, ez? Ume hauek ez dakite ezer eta zahar hauek total ja ez digu balio, ez? Hori bai sentitzen duzu zuk hori ematen dugula gizartean egiteko joera hori daukagula batzutan. Bai, nik uste baietz. Bueno, Juan Cruz, ba, mila esker. 72 urte hauetan ikasitako guzti hau, ba gurekin elkarbanatzeagatik. Bai. Bale, eskerrik asko zuei. Zuei, zuri. Ba, mila esker, eta honekin amaituta, goazen azkeneko bitamina dosiak ikustera. Bitamina dosiak. Bueno, Juan Cruz entzun ondoren, bagoaz gure bitamina dosietara. Eta beitu, Telmo, ja hasieran hitz egin dugu, ez? Berari entzun ondoren ikusten dugu hemen gizarteko aldaketa hau, Bai, ez? ikaragarria, lehen esan du, ez? Gaur egun zenbat seme alaba dituen, berak esan du, 8 neba arreba, ez? 8, 10 urterekin, 12rekin ikasketak utzi lanean jarri. Bai. Beitu, ze aldaketa, gaur egun 30 urterekin, ez, lan bat kasi nahiko finko aurkitzen baduzu erdi milagrosoa da, eta orduan ez, ze pasoak nola aldatu dan gizartea. Eta beti sentitu dela zerbaiten parte, ez? Bai, Beti, agian, bueno, gaur egun igual ez horren beste, baino txikitatik hasita, ez? Han 8 nebarrekin hezitua izan dala, 10 urterekin eskola utzi eta lanera, Bai, ez? lanera, Hasi, bai. hasi berri, gero soldauzka, ezkondu, eta Bai, lagunekin, ez? Esan du baita nola, jo, baina hor, ikusten da, berak galdetu diogunean, aber, ea bakarrik sentitu da noizbaiten, eta esan du momentu horretan ez, orain bai, ez? Orain hor ikusten dugu esaten dugun edadismo hori, ez? Produktiboa ez gean adin horietan gaur egun, helduak eta txikiak oso at gelditzen diela gizarte hontan entzunak izatetikan, ez? Hori da. Baina bera momentu hortan, bere gaztaroan, bere haurtzaroan ez du bakardade sentimendu hori izan, ba, gizarte dinamika horregatik. Eta gaur egun, ba, gaur egungo dinamikak bai eramaten dula, pixka bat gaur egungo gaztetan nerabeak, ba, bai bakarrik sentitzea. Eta bai eman dugu aldaketa bat esan behar daukaguna, ez da dena txarra, ez, osea, gauza asko ondo egiten ari gea, eta bat izan da ere esan dunen, ez, galdetu digunen ea emozionalki, bere gurasoekin, nola hitz egiten zuen,. zuen, edo bikotea zuenean, edo lagun artean, eta berak argi esan du alderdi emozionala ez zala ikutzen, ez? Bueno, hortan aurreratzen ari gara, Telmo. Bai. Bai, eta hor garrantzitsua, ez? Hori azpimarratzea, eta bera bota duen mezua baita ere gaur egungo gazteriari, nik uste dut argi helarazi duela, ez? Lehenestea, hartu emanak eta benetako harremanak eta bizitza, bizitzen hastea, ez? Eta ez pantaila baten atzetik. Bai, hor esan du, ez? Eta tabernan edo jatetxean gaudenean, eta hau baita oso irudi esanguratsua, denak mobila mahai gainean jarrita edo parean egon beharrean, benetan, orain, hemen eta orain zauden pertsona horrekin egon beharrean, ez? Bai. Eta hor berak esango hori ez dauka logikarik, ez? Eta guretzako logikoa bihurtu dan zerbait izan da, nahiz eta logikarik ez izan. Orduan, berriro nik uste dut hortara bueltatu beharra daukagula puntu batean, eh? Gauza askotan onera joan gea gizarte bezala, beste askotan ez, baina bai berriro bueltatu behar geala hartu eman presentzial horietara. Bai, sozializatzera zentzu horretan eta hartu eman horiek bultzatzera, ez? Bai. Berak esan du nola beste, belaunaldiekin, ez? Ateratzen zela mendira eta dantza egitera eta bestelakoak, ez? Nik uste dut hor, ikasketa oso potenteak daudela, ez? Eta batez ere, bizitzarekiko leialak direnak. Bai. Gure aiton amonekin ditugun elkarrizketak adibidez, edo gure gurasoekin, ez? Emango digute, bizi ikasketa asko eta asko, pantaila baten atzetik izango ez ditugunak. Bai, Eta esperientzia errealak, ez? Hori da. Eta hauen beharra dugu, nolabait, bizitzarekiko ideia leial bat izateko eta esperoan duguna pixkat irudikatzen joateko. Bai, eta ez horrelako ideia desitxuratuak, Hori da. askotan, Bai, ideia izan hortatik ditugunak. pixkat errealitatera hankak sartzeko eta gogoratu bakardade sentimendua dala, bai, ez? Depresioa askotan, ez? Beste egoera lazgarri batzuk bizitzeko, ez? Bakarrik sentitze horrek eramaten gaitulako, beste emozio eta sentipen batzuetara. Orduan, ze garrantzitsua dan zerbaiten parte sentitzea, eh? Eta orduan nik uste dut hau daukagula, eduki behar dugula helburu gure gaur egungo nerabe guztiak gure gizartearen parte sentitzea eta ez at, ez? Eta hau bai da pixka bat gure lana edo, bueno, gure bideo podcastaren helburua ere hori bada, bada. Erabat, eta azken gogoeta eta etxeko lanak, emango dizkizuegu. Ondorengo gogoetarekin amaituko dugu. Joan atzera, begiak itxi, joan atzera, eta saiatu gogora ekartzen zuen bizitzako hiru momentu zoriontsuenak. Hautatu bat eta berriz ere bizi momentu hori, mesedez. Hartu denbora hori eta gero bueltatu. Eta bueltatzerakoan, mesedez, saiatu erantzuten ondorengo galdera. Momentu zoriontsu guzti horietan pantailari mugikorrik zenuen eskuetan. Ez du uste, ez da Maitane? Ez dut uste. Eta haratago joango gara, bakarrik al zinen momentu guzti horietan. Edo benetan harreman esanguratsua zenuen pertsona bat edo hainbat zenituen alboan. Zein garrantzitsuak diren gure harremanak eta zenbat aldentzen gaituzten, mugikorrak eta bestelako gizarte dinamikek. Hau esanik, betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Mila esker. Aio. Hurren arte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen Garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.